Gaurko bigarrengo platera, postrea, esan da bezala, ezta? Bai. Hori da, eta ikusten dut egingo dezula mangoa eta bati bat laranjaz. Bai. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Menda, vainilla izozkia, mangoa eta laranjak. Egingo duguna da, laranja zukoa prestatu. Hori da. Ni uste dut bi razioentzat, lau laranjekin nahikoa. Hori da. Neukingo dizut? Bai. Hala, karri ba. Beira. Laguntzeko prest. Oso, no? Hori da. Eta ni bitartean mangoa zuritu, eta lau osagai, postre simple bat, simple bat. baina era berean oso gozoa. Hori da, ondo. Adi egon, itxen egiteko, itxura, arraza, ezta? Oso erraza eta oso hau da, badago postre bat, valenciano, laranja zukua, vanilla izozkiarekin. Bai, eta alkoholare bada maki. Baita ere, Brambui izaten da, ezta? O Gran Manier gorria. Baita ere, baina, bueno, hori, bueno. Bai, baditugu bezeroak, gustora. Ez, bai, hartze dutela. Bai. Labanak egin, bai. Hau da, errezeta horren, Hortikan ideia hartu, eta gero, zuk eman diozu beste ikutu hau. Hori da, guan ikusiko duzun ikutua. Mangoa, hola, gozoa dagoenean, ze fruta osoa den, Bai. Beraz, mangoari ezurrak entzeko gaur egun gaina, mangoa ohitura bat dugu jateko, ez da? Asko sartu da. Gaur egun, lortzeko ere arraza da. Erraza da lortzeko. Hontarako ere termomisa erabiliko dugu. Bai. Ni automatikoak inoituta nago eta gaur eskuz. Zuko ateatzen. Ez gaude oituta holako. Baina, bueno, badoa. Bitartean kontu kontari, atzotik handa duzkagu hemen erraldoiak. Hau dira horeretako erraldoiak. Hori atzotzen genizuen, bihar kontatuko atzotzigun demora eman kontatzeko, eta gaur kontatu historia. Bueno, hau dira gure herriko erraldo, hauek apaingarria dira, ez? Baina, horeretako erraldoiak dira, Xanti eta Maialen. Beira, izenak badute. Bai, noski. Xanti. Eta gainera, urtetik urtera, arrakasta handiagoa. Bai. Azkenean, herriko jaietan, protagonista... Beraiek dira, ez da? Beraiek dira. Gaur pila bat elkartzen dira beraien ateraldia ikusteko. Buru handiekin ateatzen dira. Aie joiten dute, ez da? Bai, aie joiten dute. Aietikan, beti izartekan irezin behar. Baina badago ohitura bat, azken urteetan garrantzia hartzen nahi dena, dela haur txikiak, beraien txupetea, erraldoiei ematen diete, eta beraiek ematen dute, hori erabiltze dute, gurasoak, txupetearen ohitura kentzeko. Eta hor juten dira, herriko jaitan, erraldoiak gonetan dena txupetez beteta, eta bai, oso politia. Eta izenak, Xanti eta... Bai, Xanti eta Maialen, herriko patroia, Maria Magdalena, hortilan dator, eta Santiago guneko jeak. Bai, nik uste listo, ez da? Bai. Hemen botako egun. Listo. Bai. Eta ez du ezer gehiago behar, hau birrintzen jarriko dugu. Azukarik ez, behar Azukarik ez, nahiko gozoa da. Gero gainea vanila izozkia jarriko diogu, gozoa denez. Listo, ez du gehiago behar. Ja, ze tekstura daukan, guztekoa. Bai. Zuku bat baina pixkate lodiagoa. Orduan, platera bukatzeko, vanilla izozkia behar dugu. Ekarriko izut? Ekarriko izu, bai. Oso postre freskagarria.
Udarako, bai, eta bazkalosterako, eta... Hori da. Gozo zalea garen untzako, bitaren. Izozkia atatzeko gaz... Horrekin, kutsaria behakin. Kollara batekin. Hori, kollara batekin atea, bai. Kurioso. Hau hola xina, zoikan. Helatu oso zorik, eta gero gainetikan, hola xina. Horez pasako. Zuten hemen Xanti eta Maialen, ezan da bezala, ui, hori gabe. Klaro, harina. Bai, bueno, hauek figura hauek Perez o kartoiez egina daude. Bai, espolitak, hemen pertsona juten dira barruan, eta hemen kuadro txiki hortatik geni guzti dute dena guzti. Erraldoien mundu hau. Bueno, hemen hau horreku. Erraldoiak gutxi gure beraz, 3 metro pasa, bai, gehiago. Zema betotakoak izango dute. Nik uste dut baiet. Iruti laurare bai, ez dakite zenbat neurtzen duten, baina. Gure herrian izaten dian, gero, Elizazpitik tuneletik pasea berri izaten dute. Eta orduan, gelditzen dira, makurtu, eta berriz gora. Hola xe, bai. Bueno, menda pixka batekin apainduko dugu. Hori da, bai, zatira tartu epela. Hola xe, tanto hori kendu diozu. Garbitu, hola xe. Eta hemen ere badu. Hori da, karo, mutura nola, pixka txikila da. Hola xe, nik uste balekoa, ez da? Bai, nahiko, ez? Haize polita. Bai, hola xe, bai. Hola xe, bai, listo, ez daka lan gehiagik. Hori da, ze dotoria, Bai, desiatzen hau, dastatzeko, ez da? Gure azken ikutuak ezan da, bere lan ator. Laranjei, zukoa atera. Mangoa zuritu eta zatitu. Guztiak, termomisean sartu. Kopan, vanila izozkia, 2 zati ipini, saltzaz estali eta menda ostoaz apaindu. Prest dastatzeko. Izozkia, zeuke bere bai, ez da? Batzuk eta nebestenek. Nik probatu behar. Bai, probatu baino leheno, txini egingo dugu, ez da? Oso, Topa. Topa, Xo, Topa, zuen izenean guretzako, ez da? Hori da, barrura. Azkenengoa, ondo zartzen da ordu honetan. Piskat, ez da, zanbarrikan zemozkoa da. Azkenengoa hartuta listo. Nila planto. Ointxe bukatuko dugu, aioen ondoren, hau, gaur, ustu egingo dugu. Zegoxua. Izue, gaur bagoaz, eta erraldoiak esan, gaurko, hau izango dela Pili, eta bera Aritz. Izen aldatu diegu. Horeretarren baimenakin. Baimenakin. Gaurkoz bakarrikan eta momentu honegatik bakarrikan. Bakarrik. Gaur bagoaz, bihar ordu berdinen izango gaituzue, eta beste bihar ezetakin. Ez esan, Bihar... Sorpresa. Hombre, bihar ikusiko dute. Bagoaz, aio, bihar artean.